Kaixo, oraingoan Paulo Urdirozekin elkarrizketatuko gara Konutazion Pamplonako piraguestarekin. Kaixo, Paulo, arratsaldeon, zer moduz? Ongi. Vale, komentatzeko, Konutazion Pamplonako piraguesta zara, juvenil kategorikoa, eta zure kidearekin, Javier Reinarekin, ezta? Bai. Pasaden maiatzean Galizian ospatutako txapelketan zilarrezko eta urrezko dolumin bana lortu zituzten, ezta? Bai. Zorionak, hasieratik. Eta oraingoan Espainiako txapelketetara klasifikatu egin zarete, ustelen izango direnak, ezta? Bai. Hasiko gara, baina lehenik eta behin esatea, zu kabi modalitatean zaudela? Bai, kabi dela piraguismoan daude lau piragua mota, dela kabat, kabi eta kalau, eta zenbakiak esaten duten bezala. Kabat da pertsona bakarrekoa, kabi bi eta kalau laukote bat. Eta ni eta Jaurikin, kabian, txapelketa horretan 200 eta 500 metrotan dolumina irabazi genuen. Eta badaude ere piraguismoan, daude pista dela distantzia olimpikoak, eta hori bai dira garrantzitsuagoak, eta distantzia olimpiko hauetan dira bederatzi kale, eta orduan dira 200 edo 500 edo 1000 metro, dira zuzenean, zu bakarrik eta zuen kontra. Eta badaude maratoi edo 500 metroko regatak, dira zenbat pertsona, 20 edo 100 edo edakizen bat, atatzen da batera, eta hor bai elkartuen dira, eta hola hartu eta bira eman behar dira, eta askoz ere konplexuak dira. Zuentzat, zer moduz izan zen esperientzia hau, Galizian izandako txapelketa maiatzean horretutakoa? Ez zen izan lehenengo aldia Galizia joan ginela. Izan ere asko bidatzen dugu, Asturias, Sevilla, Extremadura, Zamora, asko bidatzen dugu, penintxula batez ere. Baita ere Frantzian joan gara batzutan, baina ezagutzen dugunez kanpo hori, nahiko ezaguna zen, eta oso berezia izan zen, daramagulako urte asko laugarrenak geratzen beti, eta egun batean, bi dolumina hor batean, izan zen nahiko harrigarria guretzat, eta klub osoarentzat, noski. Ez zenuten espero? Zaila zen, noski, eta gainera aurreko kopan, 1000 metrokoan, oso gaizki egin genuen, piragua gaizki egin da zegoelako, eta orduan erortzen ginen, ez egin erotzen, baina ia, eta orduan 20 piko garrenak hartu ginen, eta orduan galdun pixkat, ea nola ateratzen duen, baina azkenean oso ongi ateratzen. Azkenean esfortzuak ere, merezi du. Esfortzuari buruz hitz egin da, zuek ere entrenamenduak izango dituzute, astero. Orduan, zer nolako entrenamenduak izan dituzute ekotasunean eta batez ere txapelketetara bideretutak? Entrenamenduak batez ere behizten dira bizatitan. Dira, neguan kilometro asko eta gimnasio asko, volumen asko. Eta gero urtarrila pasata, da gero eta serie motzagoak, gero eta potentzia gehiago. Eta hasieran denbora asko behar da, dirako 20 kilometro eta hori ia bi ordu uretan, gimnasio gero edo korrika egin, eta hori gero klasea edo zin gauza egiteko, ikasteko edo oso zaila da egitea. Baina esfortzu handia behar da, eta batez ere konstantzia asko, direlako 6 egun astero, hotzarekin edo euriarekin edo zin gauzarekin, hor egon behar da, eta horregatik egin dugu, lortu dugu. Komentatu duzu, esfortzu asko eskakitzen duen kirola dela, eta igual klaseekin, lanarekin ere bat ere egitea zaila izaten dela normalean.
Bai, niretzat, gainera ereduko naiz, eta 7 ordu dira, bigarren batxillergokoa, eta horren urte zaila izan da, ia jangabe joaten nintzen 3:30, 4:00 entzenatzeko, Javirekin, eta hori askotan ez nuen ez da jaten denborarik ez duelako, eta gero zerbait jan, ikasi, etxera, eta lo egin indarrak ez nituelako. Eta noski lagunekin oso gutxi ezer, eta jaiak ezer gutxi ikasi, entrenatu, lo egin eta gan. Ja, Espainiako txapelketa, ustelean ospatuko dena, bertan zer nolako kompetentzia espero duzute? Badago talderen bat edo... Bai, txapelketan gertatzen da garrantzi handiagoa duenez, diru gehiago ematen da irabazterakoan, klubak askoz ere gehiago prestatzen dira txapelketarako kopetara baino. Baina hala ere, horrela enteratzen badugu eta segitzen badugu, nire ustez, oso berdina lortu dezakegu, eta hori badakigu nortzuk diren irabazten dutenak, nortzun diren hobetu dezaketenak, eta hor egon, badakigu pixkat kontrolatzen dugu, gainera lagunak dira gehienak, eta kontrolatzen ditugu gehienak. Orduan, ez dago arazo gehiagirik. Badago proba edo kategoriaren bat, non badakizuten aurkeztuko zaretela, edo ja ikusiko duzute zer probaetan aurkeztuko zareten? Badakigu noski 250 metrotara, eta badago ere 1000 metrokoa, baina direnez 3 egunetan regata guztiak agian hobeto ailegatzeko proba horretara agian deskantzatzen dugu, eta proba horiek hobeto egiteko, ez dut beste zer egiten. Hasi zarete ja entrenamenduak prestatzen txapelketarako? Bai, badagoenez maratoi txapelketa dela oso ezberdina dirako 20 kilometro, 200 metrotik 20 kilometrotara, eta prestatzen gara mix bat dela pixkat abiadura, baina resistentzia asko. Maratoi txapelketa hori delako selektiboa Europako txapelketarako. Eta orduan, agian lehenengo edo bigarren postu bat lortzen badugu, Frantziara joango ginateke konpetitzera Espainiaren izenean, eta hori da baita ere helburu polit bat. Noiz dira Europako txapelketak? Dira udan, uztailan 27 ustut. Eta Espainiako txapelketetan lortzen baldin baduzute postu ona edo dolumina, klasifikatu zaitezkete Espainiakoetara? Osa, barkatu Europakoetara? Bai, hori da. Eta joango ginateke Frantziara. Eta Europaren kontra, Beste kategoria munduko bat da. Bai, beste salto bat. Zuen taldean, Glontazian Pamplonako taldean ere, beste bi kidek ere lortu zituzten maila honak, marka honak, direla June Aldaregia eta Aida Tirado, ezta? Neskak, zer moduz beren esperientzia ere? Beraiek ere, nire ustez ez zuten espero hain ongi egitea, beti daudelako dela pensatzen, zebaizki besteak hobeagoak dira, eta baina, Javi eta biok esaten diogu, lasai, onak zarete, indarra daukazute, lasai ongi duzute, eta ongi egin dute, eta klasifikatu dira ere txapelketarako. Orduan taldean oso argi daukazute, kideen artean ere laguntzea. Bai, noski hori oso garrantzitsua da. Azkenean talde bat gara, gehienetan talde txikia, orduan oso lagunak gara eta hori animatzea eta triste edo goibel denean pixkat animatzea eta irri fartxo bat ateratzea oso garrantzitsua da. Osongi. Kirolen munduan ere genero desberdintasunak ikusten dituzute, beste kirolekin konparatuz, gizonen eta emakumeen artean desberdintasunak daudela esango zenuke edo
beste kirolekin konparatuz, beste kasu desberdin bat da? Bai, bueno, nire ustez beti desberdintasuna daude, baina piraguismoaren kasuan ezberdintasun gehienak biologikoak dira. Esan nahi dut, distantziak berdinak dira, pirauak berdinak dira, palak berdinak dira. Distantziak bai, esan behar da, olimpikoak direla ezberdinak, ezakit oso ongi zergatik, eta bat ere regata batzuetan motzagoak egiten dira, baina ezakit zergatik ere. Baina orokorrean, noski denborak ez dira gizionezkotan zein azkarrak, baina orokorrean esan nuke hori ezik, ezberdintasun biologikoak, indar kasua eta gauza horiek, ezberdintasuna ez dela enbestekoa. Orduan, kirol nahiko berdina dela, besteekin konparatuz. Ez dakit igual kontratzen duzun soldaten kontua, igual... Soldata, kirol honetan soldata izatea oso zaila da, eta pentsatzen dut emakumezkoen kasuan asko zailagoa, baina ez dakit, ez dut inork ezagutzen soldata duenik piraguismoa egiteagatik. Bueno, ja kirolari buruz, esango zenuke zaleak mugitzen dituen kirola dela. Esango zenuke ez dakizuen kategoria, baina igual ja profesional munduan ere hitz egin da. Fama daukan kirola dela... Bai, gero eta gehiago dauka, hori olimpiadetan, 200 metrotan, kabia, Saul Kabioto eta Toro irabazitakoa, dela 200 metroa direla, distantzia oso emozionante. Eta hori eta gero, bai, entzuten da gehiago, eta batez ere udan esaten dutela. Ni ere pirauan montatu dut, eta Argan edo Ebron edo itsasoan beti dago norbait pirauan montatu dela. Ezberdina, baina azken finean kirol berdina da. Ez da bai ezagutzen da, baina ez dakiten beste zale dituen, noski futbol edo basketbol edo beste kirol batzuetan, baina bai gero eta gehiago ezagutzen da eta hori eskatzen da. Non jendea animatzen da, konpetitzetara ikustera, igual telebistaren botatzen dituztenean ere, ikusten duzu arreta gehiago, arreta ipintzen duela kirol honetan, interesgarria delako edo... Bai, gero batez ere familia, taldea eta hori badakik ikusten dutela, baina publizitate gutxi egiten da ere, orduan inork ez daki noiz diren txapelketak edo munduko txapelketak edo Europako txapelketak, eta orduan ez dira inbeste ikusten, baina nire ustez horregatik, publizitateagatik, agian jakingo balute ikusiko zuten, ez daki. Orain bai komunikabideetan hasi dira beste kirolak ere komentatzen, bai ekipo maskulino eta femeninoak, beste kiroli ere garantzia ematen ari zaiete futbolaren hegemonia kentzeko, eta orduan uste duzu igual etorkizunean ere piraguismoak garantzia izango lukeela informatiboetan edo konpetentzietan? Bai, nire ustez agian bai, baina beti denez kirol hain berezia, behar duzu ura berezia, mugitu egia ezin da izan, profunditate bat izan behar du, gero pirauak ere oso bereziak dira, agian kirol bereziegia da, baina abidez futbola edo zein lekutan egin dezakezu, hartu baloi bat eta zelai batean, jakin dezakezu. Piraguismoa nahiko berezia da. Orduan, agian ezain beste, baina zer sobait gehiago, bai, eta espero dut. Ja, gauza pertsonari buruz hitz egin da, pentsatu duzu noizbait, igual etorkizunean, profesionala zarenean, Joko Olimpikoetan konpetitzea, gustatuko litzaizuke? Bueno, bai, noski gustatuko litzaizuke, baina arrazoa da, kabian ezin da klasifikatu, kabi bezala, klasifikatu behar da individualki. Eta individualki, Javi eta biok ez gara inindartxu elkartzerakoan bezala. Eta hori da, nire ustez, kabi on bat da edozein distantzian jartzerakoan,
ongi edo eroso daudenak. Eta adibidez, gu 200, 500 edo pasadan astean Bilbon, Maratoi txapelketan 8.000 metrotan, baitere bigarrena jabatu ginen. Eta orduan da, 200, 500 eta 800 metrotan, bigarrena jabatzea, ni ustez, hori da oso seinale ona, eta beste inork ez du egin. Eta gabian klasifikatzea posible balitz, agian bai, baina individualki ez gain ezan indartsu, zaila ikusten dut aile batzea maila horretara. Baina nala ere, zaila izan arren, posible da, ez da, esfortzua ekin eta dedikazioarekin uste duzu iritsi zaitezkela horrelako mailetara. Bai, baina orain unibertsitatea hasi, ikasketak, noski gehienak, olimpiadak egiten duten gehienak, edo poliziak, edo suhiltzaileak, denbora gehiago daukate entrenatzeko, eta gehienetan dira bi entrenamendu egunero, eta hori da asko zer gehiago, denbora, eta ezin duzu beste zer egin, eta sakrifizio oso handia da, eta alba da egingo dugu, baina oso zaila da, eta noski ilusio asko, ilusio handia egingo dugu. Bueno, ilusioa galtzen den azken gauza da, esaten da. Zorte hona opa dizuegu txapelketan, eta hurrengo txapelketetari begira ere. Mi esker. Mi esker etortzagatik. Mi esker zuei.